Andonirentzako galderak. Soziabilitate biguna aipatu duzu. Horren parte bezala aipatu dituzun kuadrilak, tabernak. Balio komunitarioa nola neurtu eta sustatu dezakegu? Egiten den ekarpena nola areagotu? Soziabilidade, ez dut erantzena emango, baina inguretena da refleksio txiki bat. Soziabilidade biguna, dana dalako hori. Ejemplo bezala hain zuzen ere ipini dut jabetu gaitezen elkartegintza ari garenean, tipologia hobeagoa edo estuagoa egin beti ohitura daukagula elkarte formaletara jotzeko. Eta elkarte formalak eurak ere era askotakoak dira, baina elkarte formaletara jotze dugu. Soziabilidade biguna bezalako adibideek ikusarazten digutena da, edo modu espontaneo batean, edo modu informal batean, edo egunerokoan dauzkagun harreman horiek ze garrantzi daukaten. Garrantzia daukate elkartu egiten gaituztelako. Garrantzia daukate elkartzen gaituen hori askotan emozionalagoa, subjektiboagoa ere badelako. Eta gero hitz handiak erabili ditzakegu, komunitatea egiten laguntzen du, segurazki ongizate integralari lotuta, nik uste dut jabetu behar dugula ondo egotea eta ondo sentitzea bi gauza desberdin baldin badira, besteak beste ondo sentitze horretan, eta hori da, lurralde bezala daukagun erronka importantetako bat, utzi da horrela esaten. Hori ez dela dimensio psikologiko edo emozionaleko gauza bat bakarrik. Segurazki hortik ere behar da, jakina baietz. Baina hori aurrera aterako da, den esan dugun bezala, komunitatearen ideia, baina komunitatearena ez gauza etereo da abstraktu bezala, bezik eta egunerokoan egiten dugun hori birsortzen baldin bada. Eta komunitatea azken unean da, egitasmo komunen parte sentitzea. Hori baino gehiago ere bai, baina hori gutxienez. Eta hori bai, lortu daiteke eta lortzen da. Oraino, bestela luzatu egingo naiz. Baina, aipatu nahi nuena zen, soziabilidade bigunaren garrantzia jabetzea, eta nola soziabilidade bigun horrek formalagoak eta diren beste elkartegintza eta harreman horien osagarri bezala ulertu, atenditu eta zaindu egin behar ditugula. Eta horiek bai daudela gure eskuen eta gure eguneroko jokabideen esku. Eta ez, berriz errango dut, ez hirugarrenen esku. Obsesio bat daukat ideia horrekin, baina uste dut oso importantea dela. Pertsona eta pertsona bera jabetzea egin ahal dituen gauzataz. Eta egin ahal dituen gauza asko egin artean batzuk dira egunerokoan elkarrekiko dauzkagun tratuei lotutakoak. Esker ona ematen jakitea, eskuzabala izatea, gauzaiak oso importanteak dira. Horiek astu egiten zaizkigu. Horregatik errepikatuko ditut elkartegintzari buruzko jardunaldian. Baina horiek ez dira nire ekarpena, horiek asko dakitenek, zoriontasunari buruz eta dakitenek esaten dizutena da. Esker onak ematen jakitea eta besteekiko eskuzabala izatea, badetu beharko genioke gure buruari, horrek ez ote gaituen. Postik sentiarazten eta bereziki zoriontsu egiten. Zentzu bat ematen diolako egiten ari garen horri. Osondo. Bai, boterea eta ardura dugula, alegia ez? Eta hori ere praktikatu egin behar dugula. Martinentzako galderak. Individualtasunaren elkartegintza horretaz haratago, nola piztu dezakegu elkartegintza komunitariorako grina Gipuzkoan? La pregunta del millón. Nik uste dut, galdera horri, nik emango ditut ideia pare bat, baina galdera horri gaurko jardunaldian zehar erantzuna emateko aukera edukiko dugu. Nik aipatuko nukena da, bat, bizibilizatu beharko genukela elkartegintza, modu ezberdinetan eta bide segurazki momentu honetan teknologiko edo audiobizaletatik ere, jarri behar da mahai gainean elkartegintza badala gaur Gipuzkoan bizirik dagoen realitate bat, eta honekin erlazionatuta nik animatuko nuke jendea, edo bultzatuko nuke jendea, erraztuko nuke elkarteak sortzeko prozesu hori. Naiz eta izan behar txiki eta instrumentalak asetzeko,
nik egingo nuke pixkat hori, dei hori, eta gero bideak erraztu, laguntzak jarri, ez ekonomikoak baizik eta aholkularitza, elkarte berriak sortzeko, batez ere gazteengan jarriko nuke agian fokoa. Horren inguruan hitz egingo dugu mai inguruetan, hala da bai. Andoni, elkartegintza zaratago, zer eraiki behar dugu Gipuzkoan komunitatea indartzeko? Ikusten duzu gauza errexak, galdetzen dituzte publikotik. Arizmendiarritak esaten zuen, Euskaldunak ez garela ideala handiko pertsonak. Arizmendiarritak, Euskal tradizioko bertute importantenak izan direla zentzu praktikoa eta asoziazioaren zentzua. Uste dut, bi elementu horiek importanteak direla. Eta gero, ezinbestean pertsonek ardurak hartu eta erantzukidetasunez, korresponsabilidadez lantzearekin batera, eta horrek badauka dimensio emozional bat, badauka dimensio moral bat. Beste elementu importante bat da lankidetza. Lankidetzazko gobernantzaz hitz egiten du Foru Aldundiak, Javier Arretegik lankidetzazko ekonomiaz hitz egiten du. Orduan, elementu desberdin haiek, zentzu praktikoa, asoziazioaren zentzua, ardurak hartzea, erantzukidetasunez jokatzea, eta lankidetza sustatzea. Lankidetza edonola ere berriro diot, bakoitzak etxean bereak eginda. Lankidetzak bestela daukan arriskoa da ardurak delegatzea edo lausotzea. Eta lankidetza dator etxea burujabea izan da. Baina utzi da inciso bat egiten. Gure tradiziora itzuliz, auzolana asko aipatzen da. Baina batzutan ez da behar dan bezala esplikatzen. Auzolana dator hain zuzen ere etxeak edo baserriak, hotzetik eta berotik babesteko, elikatzeko, bere kabuz egin ezin duenean. Orduan, zentzu teoriko batean, baina auzolana beti dator burujabea den etxeak bereak egin eta gero. Norberak ezin duelako, eta horti dator laguntza erreziprokoa, edo elkarrekin egin behar dugulako. Baina auzolana egiten da, baserrietatik elizarako errepideak egiteko edo garbitzeko. Orduan, zentzu praktiko, gauza oso praktikoak. Zentzu eta garrantzi handia daukatenak. Mila esker, bai, diputatu nagusiak ere adibide hori jarri digu, etxetik hasi behar dena alegia. Martin, elkarte bat bizirik dagoela jakiteko zein indikadore berri, kuantitatibo eta kualitatibo proposatuko zenituzke? Zer galdetu aldiogu gure buruari temperatura hori hartzeko? Ideia da, momentu honetan, elkarte bat bizirik dagoela jakiteko modurik ez daukagula, ez dauzkatelako nolabait beharrik edo obligaziorik bizirik daudela esateko. Ez dauzkate beharrik diru kontuak aurkezteko, kasu askotan ez dituztelako, inkluso instituzio publikoekin erlazio ekonomikorik, beraz, bereien errealitatea fiskalizatzea, nik uste adibidez hori ez litzatekela bidea izango, ez? Badakigu, elkarte batek egin behar duela erregistroa, orduan hori badaukagu, eta gero horretaz aparte egin dezaketen bigarren parte bat da, elkarte guztiek eduki behar dute nolabait liburu bat, erregistro bat, zeiatu behar da, eta bukatzen danean, berria eroan behar da eta berriro zeioak jarri. Hori erregistratzea izan daiteke bide bat, baina ere ez litzateke bide fidagarri bat izango, elkarte askok ez dutelako liburua erabiltzen. Orduan, agian, egin daitekena izan liteke modu voluntarioan, erregistro hori pixkat osotzeko informazioa eskatzea. Baina beti ere elkarteak modu voluntarioan aurkeztu beharko lituzkete datu horiek,
eta kasu honetan Eusko Jaurlaritzari dagokio lanketa hori egitea. Beste bide bat izan daiteke udaletxeetatik, baino ni momentu honetan pentsatuko nuke hori, adibidez, erregistro hori asko hobetu daitekela, behintzat. Andoni, zer egin aldugu elkartegintzara sartzeko zailtasunak dituzten pertsonen oztopoak murrizteko? Oain erantzungo dizut. Gero eseri naizenean, jabetu naiz gauza importante bat esan gabe utzi dudala, eta da, esan dugu, elkartegintzaren radarrean gutxi asko identifikatu ditzakegu talde batzuk, edo inkluso jabetzen gara potentzialki batzuk identifikatu gabe dauzkagula. Baina kontuz. Guk identifikatu gabe dauzkagun pertsona asko asoziatu egiten dira oso modu espontaneo eta informalean. Eta hori gurean era askotara ikusten dugu eta oso bereziki etorkinen inguruan. Oraindik ulertzeko zailtasun handiak dauzkagu, baina gurean azken urteetan ehun asoziatiboa birsortzen ari den pertsona taldea etorkinena da. Orduan hori ere azpimarratu nahi nuen. Eurak ari dira. Horrek dauka arrisku bat, eta da horren babesean egoera normalizatzea jabetu gabe horrek urrats bat emateko balio behar duela. Orduan, hori aitzakia bezala aipatu nahi nuen, eta galdera zen, markatu? Galdera da. Zer egin aldugu elkartegintzara sartzeko zailtasunak dituzten pertsonen oztopoak murrizteko? Ahalegin du. Foru aldundiak dauzka bi foru arau, bat gobernu onarena eta bestea parte hartzearena, eta hor adibidez oso ondo bereizten da, badaudela elkarte batzuk erraztu behar dituzunak eta lagundu, eta badaudela beste elkarte batzuk sortzen lagundu eta bultzatu behar dituzunak, formazio eskainiz, laguntza ekonomiko emanaz, tankera horietako gauzak ere importanteak dira. Eta gero jakina, atzera itzuliz, gu geu ere pertsona gisa gauza horien jabe egitea eta eskuzabal ahalegin. Ez daukate jarrera kontu bada azkenean. Gutxi asko deno dakigu, mezu evangelikoa zein den, hortara gehiago edo gutxiago ajustatu, zentzurik onenean diot. Baina ondo dago noiz behinka ere, errepasoa egitea eta esatea begira bai, hemendik da. Azkeneko galdera. Martin, erregistroa ez dela fina diozu eta ez dakizula, erregistroa ez dela fina diozu eta ez dakigula errealitatean zenbat elkarte dauden, datu kualitatibo edo kuantitatibo eta kuantitatibo egokiak izatea egoera zein den jakiteko beharrezkoak badira zer beharko genuke. Nik uste lehenago ere aipatu dezula. Beraz, ez dakit zabaldu nahi duzun? Errekurtsoak saltzen baditugu ikerketa egiten, lortuko genuke argazki finago bat, esan bezala adibidez, udaletara jeitsiz, edo inkluso zuzenean elkarte ezberdinekin lanketa eginez, baino hori egia da errekurtsoak beharko lituzkela, ikerketaren ikuspuntutik, zabaldu beharko litzateke, ikerketa prozesu bat, errealitate horretara heltzeko, baina hala ere nik bai izango nuke erregistroa hobetu dezakegula, hori bada bide bat, eta gero beste bidea izango litzateke, prozesu konkretuak martxan jartzea, egoeraren ezagutza zabaltzeko, ikerketaren ikuspuntutik. Egiten ari garen hau, adibidez izan daiteke horren parte, ezta? Adibidez. Eta bukatzeko hausnarketa polemiko bat. Kirolari buruz. Kirol elkartek genero arrakala eta dominazioaren eta hierarkiaren kultura indartzen dute, beraz oso kontuz ezeren eredutzat hartzearekin. Orain kafearen momentua nola den, eman dizuet zer pentsatua. Mila esker, Eizagirre eta Zuniga, txalo bero bat beraientzat, favorez. Eskerrik asko.